eremu guztietan bezala, hasiko gara ikusten interakzioa, bai? Zergatik, normalean interakzioa dalako nabaritu dezakeguna, eta nabaritzen dugun horrek galderarazten digu zer gertatzen ari dan, zer gertatzen zaigun. Orduan, nabaritu daitekena kargaturako partikula bat sartzen danean eremu magnetiko batean indar bat izango da. Eta indar hori izango da Lorentzen legeak esaten diguna. Zer gertatzen zaio kargaturiko partikula bati sartzen danean eremu magnetiko batean. Jakiteko gertatzen dana, eta hainbat esperimentu egin ostean, emaitzek esaten digute, partikula bat abiadura batekin sartzen danean, eremu batek eragiten badio, indar bat jasango duela. Ikusi. Partikula hau sartu egiten da, eremu baten barruan, abiadura batekin eta indar bat jasaten du. Partikularen abiadura atzamarra honetan jarriko dugu, eremu magnetikoaren intentsitate honetan, eta hemen aterako dugu bien arteko biderkaketa eskalarra. Orduan, abiadura onuntza badagoa, ez da erraza izango, abiadura onuntza badoa eta eremua onuntza badoa, ateratzen zaigun indarra goruntza doa, bai? Abiadura eremua ona, ateratzen zaigun indarra gora partikula positiboa dalako. Partikula negatiboa izango bazan, beheruntza izango zen. Baina hemen, garrantzitsua dana ikustea da, bien artean 90 gradu baldin badauz, indar maksimo aukiko dugula, bien artean dagoen angelua 90 baino txikiagoa bada, ateratzen dugun indarraren modulua txikiagoa izango da, nahiz eta norabidea eta noranzkoa berdina izan, eta intentsitatea eta abiadura paraleloak badira, sartu egiten bada partikula abiadura tangentzial batekin edo paraleloa baldin bada eremu magnetikoari ez du indarrik jasango, bale? Biderkaketa vektorial bat delako. Baina, badakigunez fizikan gauzak ez dira beti nahi dugun erraz. Benetan, kargaturiko partikula batek jasaten dituen indarrak badira indar elektrostatikoa, bai, aurreko gaian ikusitakoa, eta eremu magnetikoak sorturiko indarra. Hortaz, jasaten duen indar total izango da karga bider eremu elektrikoa gehi abiadura bider eremu magnetikoaren intentsitatea. Hau izango da kargaturiko partikula batek